bazen behin indioen tribuna. Asko gustatzen zitzaien basoan zehar espedizioan ibiltzea. Goiz batean, haietako bat eguzki irten aurretik altzatu zen. Eta bere zaitila bidaiatzeko prestatu zuen. Basoa zegoen oso urruti, baina funtsezko edozein gauza eramatea beharrezkoa zen. Adibidez, sua pizteko zerua, ura bateko erabentzi bat, edo edozein zuen arrabatzeko bidea da. Hortik agertu nahi izanez gero, eta nola aztu bere laguntzea? Beti abentura berriro hartzeko. Indioa, beltzaren gainean trastatu zuen, eta nago zora duak. Adartxoa bilatu eta zua hartzeko erotzeko eta jateko. Zuaren gainean, lapiko bat jarri zuen, bat egiteko. Txakurra, latu zegoen, zaldia berriz, itzaren. Ez zirudien zuberi gerratu zegoenik. Eta batean, ipuina baltzen animatuko zara? Eta indioa zaldiaren gainean zurgea eta txakurra joaten dira honet, eta indioa zaldiaren gainean basoa joaten dira eta zurgea eta txakurra ere bai.